Hiriak bizigarri bihurtzea garapen jasangarriaren helburua da eta gobernu talde honen apustua ere bai. Punta Begoña bizitzeko eta disfrutatzeko tokia izango da. Horrela, kultura, prestakuntza eta eraginkortasun turistikoko gunean bilakatuko da. Berrikuntza eta parte hartze soziala ardatz dituelarik. Obra konplexuaren ondoren, pandemia tarte, Udalak Punta Begoña Fundazioaren bidez beste bultzada bat eman nahi dio proiektuari. Eraikuntza hau gure historia garaikidearen gertaera garrantzitsuenen testigu izan da. Eta historia hori ikusentzuteko ikuskizun baten bidez berbizitzea gonbidatu nahi zaituztegu. Ederra izango da, saloi nagusia argiz eta kolorez beteko dugu. Getxoko udaletik eta Punta Begoña Fundaziotik apirilean eta maiatzean egingo den bizita mota berri batekin ospatu nahi izan ditugu urtemuga eta galerien irekiera. Gure gidari taldearen eskutik enklabe honen sekretuak ezagutu ondoren, ibilbidea historian murgilduta amaituko dugu mapping ikuskizun baten bidez. Esperientzia sensoriala da. Punta Begoñako areto handi honetako horma eta dekorazioen gaineko irudien proiekzioaren bidez eraikinaren eraldaketa zuzenean ikusia izatea ahalbideratuko duena. Euskarri duen labarraren eraketatik hasi eta berreskuratu arte. Harrotasun eta gainbera uneak edo duela mende bat abrarako begiratokiaren eraikuntzatik igaroz.